esaten genuena. Donostiako piratak mugimenduaren partetik, gaur omenaldia eskaini nahi genien duela 200 urteko donostiarrei, jakin badakizue, aurten 200 urte betetzen direla, tropa espainiar, portugaldar eta britainiarrek Donostia suntxitu, arpilatu eta bertako biztanleak zigortu zituztenetik. Eta bueno, guk 1813 Donostia sutan elkarteko lagun eta kideekin batera gure omenaldi xumea eskaini nahi izan diegu, esan bezala, duela 200 urteko Donostia horiei. Aste nagusiak ez zuen existitzen orain dela 200 urte, baina ziur gaude, garai hartan ere, abuztuan ez baldin bada, udaran behintzat, ospatuko zituztela donostiarrek beraien jaiak. Baina argi dugu, aldi berean, urte horretan, 1813, ez zela jai giro handirik egongo, baina bueno, elkarteak atera duen aldizkarian, Donostiako piratakek esaten duen bezala, donostiarruk berezko dugu jai egitearen grin hori. Orduan, bueno, gu jaiaren hasiera hau, jaiaren bitartez, eta hasieran esan bezala, erabili nahi izan dugu, omenaldi xume hau egiteko. Orduan, bueno, dakizuen bezala aurten, mugimenduaren baitan, bost kofradia sortu dira, orduan dei egingo diogu, kofradia bakoitzeko ordezkari edo lagun bati, banan-banan, hemen aluan dugun urketariaren eskulturari, zapia jardi ezaion. Gertuatu daitezela eskifaia kofradiakoak. Pirata bihurrien kofradiako lagunak. Sardinerak kofradiako lagunak. Moako kofradiako lagunak. Eta azkenik Xibaro kofradiakoak. Nola ez geran ezer ezetik, edo utxetik sortuak, gugan oraindik presente daude, iraganeko kontuak, hainbeste dira memoriaren, barruko gune mortuak, 1813, bortxatuak, zigortuak, 200 urtera jarraitzen dugu, beraien gana lotuak. Sugarrek errezituzten hainbat, gorpuz bizitza eta izen, ustekabean harrapatutan, biktima bihurtu intzen. Borrokan zaildu den herri batek, nola ez duen etxitzen, kiskalitako
herri zarrura errautxetatik jeiki zen eta oraindik jarraitzen dugu Donostia eraikitzen. Bueno, ez genuke amaitu nahi, omen alditxo hau, deialdia zabaldu gabe hemen bildu zeaten kofradiakide eta piratakide guztiei, 1813 Donostia sutan elkartekoek datozen aste eta egunetan antolatuko dituzten ekitaldietan parte hartzeko, bai? Orduan, bueno, gonbite hori zabaltzen dizuegu, gogoratu abuztuaren 31 aste nagusia pasa eta gutxira dugula, orduan bedo, gonbidatuak gelditzen zeate. Eta besterik gabe, abiatuko gara orain Matxi eta Ezkilaren gana, eta bueno, horre ukiko ditugu zain, kaian, gure txupinazoa botatzeko. Festara! Festara!